Kaixo, Euskal Kiloariko jarraitzaileak, denbora asko etxean itxitak daramagunez, aurrera kutsiko dizuet nola entrenatzen dudan. Txirrindulari munduan oso famatua da errubera, eta kasu honetan guretzat derrigorrezkoa izango da. Hor daukagu betiko errubera bat, horre bizikletako atzeko partea sartzen dugu, eta pedalei ematen diogu. Eta nire kasuan, errubera hau lortu dut, oreka trainiko errubera bat, eta korrika egiteko zinta bat bezalakoa da, bertan gainean jarri behar gara eta pedalei eman. Bero hori ordenagailu programa batera konektatzen dugu eta listo, pedalei ematera. Hau lehenengo eguna denez, bakarrik pedalei eman, esfortzurik gabe. Polita herri, gana jarraian, suave. Pase! Entrenamendua bukatuta, entrenamendua gorde, eta gutxera, eta listo.